dotorekin jainko liburuan da zabalik usta irakurri kondaira bat da guztiona dena denik bikainena denen artean entzuntu eta ikasi kondaira godena kondairari zeberrena Moisesen kondaira. Orain dela urte asko, Egipto izeneko lurralde batean oso errege gaiztoa bizi zen. Errege egiptoarrei faraoi deitzen zitzaien. Mugi! Bizkorrago! Egipton bizi ziren israeldar guztiak esklabo bihurtu zituen faraoiak. Eraikinak jaso behar zituzten eta oso lan astunak egitera behartuta bizi ziren. Ez zuten atseden hartzeko eta jateko asti. Ez zuten askatasunik eta etxipenak jota zeuden. Baina berririk mingarriena, faraoiak emandako israeldarren mutiko jaioberriak hiltzeko agindua izan zen. Horixe, ez dute nire haurtxoa eramango, aurkituko dut salbatzeko moduren bat. Jokabedek, Moisesen amak, aurra ibaian behera bidali zuen otarretxo batean. Ez ikaratu, ez diot faraoiari zuri nik egiten utziko, zeure arreba Mirian alboan izango duzu. Hori. Haur bat. Betiko gozotasuna behar du haurtxo honek. Jauregira eraman eta bertan zainduko du. Barkatu, printzesa, inoterik behar baduzu inguruan bizi den oso emakume hon bat ezagutzen dut. Jokabetu izena. Mil esker. Ekartzazu jauregira. Aurrari Moises jarri zioten izena, eta faraoiaren jauregian hasi zuten Egiptoarra balitz bezala. Baina Jokabed, Moisesen alboan zegoen eta zuzentasunaren eta gaizkiaren artean bereizten erakutsi zion. Moises, ikasteko garaia da. Egin aldituzu ariketak. Jakina, gaur goizean irten naizenean esklaboen buruzagia israeldar bat jotzen ikusi dut. Gaizki egina, Moises, gizaki orori zortzaio begirunea. Eta israeldarrek Egipton ez zirela aske eta bizimodu latza zutela azaldu zion Jokabedek Moisesi. Handik urte askotara, Moisesek hazi eta gizon sendo bihurtu zenean, jendea gogoz tratatzen zuten egiptoar batzuekin egin zuen topo. Zerra lakoa, altxa, zutitu eta itzuli lanera oraintxe zigorra probatu nahi ez baduzu. Uztazu bakean, ez diozu inori horrelakorik egin behar. Merezi du ordea, goseak eta nekatuta dagoela esaten du, lanerako alferrutxa delako, baina erakutsiko diot nik honi nola. Uztazu bakean! Harrigarria zen
zen garai hartan norbaitek israeldar bati horrela laguntzea. Berehala zabaldu zen Moisesek egindakoaren berri. Moises ziur zegoen zuzen jokatu zuela. Baina bazekien era berean faraoia asko haserretuko zela. Beraz, bera ere israeldarra zenez, ihes egitea erabaki zuen. Bere herritarrak esklabo ikusiko ez zituen lur baten bila abiatu zen. Berrogei egunez ibili ondoren, Madiango lurrera iritsi zen. Madianen Moises ezkondu egin zen eta familia osatu zuen. Urte mordoa bizi izan zen lur hartan. Iaia Egipto eta Israeldarrak ahaztu ere egin zituen. Baina egun batean, Moisesek mendian azaldea zaintzen ari zela, gauza harrigarria ikusi zuen. Ez zatu zona, txikitxo. Harrapatuko zaitut. Harrapatu zaitut. Moises, hurbil zaite. Nor zaitut? Jainkoa. Egiptoko Israeldarrak goiben bizi dira aske ez direlako. Zoaz faraoiaren gana eta Israeldarrei alde egiten usteko esan. Zergatik aukeratu nauzuni? Ez beldurtu, zurekin izango nauzu. Konfiantza izango alduten igan. Ezaugarriak emango dizkizut jendeak zurekin nagoela jakin dezan. Bota lurrera zure gauzak. Orain luzatu eskua eta heldu jozu isatxetik. Sinetxia, jendeak sinistuko dizu. Orain zoaz. Eta horrela Moises Egiptora itzuli zen jainkoaren agindua betetzera. Moises altzara, lasai badut zure berri. Zertan zabiltza hemen hainbeste urte kanpoan igar ondoren. Jainkoak bidali nauelako nago hemen. Zuk Israeldarrak askatzea nahi du. Hori nahi du zure jainko horrek, berarentzat kalte. Eta nor da jainko hori, berdin dio ez dut ezagutzen. Eta zuek? Ez da guk ere errege gorentasun paregabe hori. Jainko hori asmakeria hutsa da beraz, ez da benetakoa. Ez ala? Bai, errege gorentasun paregabe hori. Ederki, zu zatozona. Bigunegia gara Israeldarrekin. Izan ere, jainko handi eta indartsu bat omen dute. Esan nire buruzagiei aurrerantzean Israeldarrei adreiuak egiteko lastorik ez emateko. Hemendik aurrera eurak joango dira lastobila. Bai, errege gorentasun paregabe hori. Zoaz, bete agindua. Ez esan niri zer egin behar dudan. Ni faraoia nauzu. Bainurako garaia da errege gorentasun hori. Ez dut bain erraz etxiko. Beraz, Moises berriro itzuli zen jaurekira. Jainkoak zuk Israeldarrak bere alaskatzea nahi du. Ez aldut hori lehenago ere entzun. Miraria beharko nuke zure beste hitz bakar bat ere entzuteko. Ikustazu jainkoaren ahalmena. Benetako jainko bakarraren ahalmena. Hori inozokeria hutsa da. Ezagutzen dut amarru hori.
pentsatu ongi niri ziria sartu baino lehen. Ez dizut ziria sartu nahi izan, ohartarazi baino, jainkoak mirari asko egin ditzake. Geldi! Ha! Horrek ez du ezer frogatzen, alde nire begibiztatik. Itzuliko naiz. Eta hurrengo goizean Moises berriz ere itzuli zen. Faraoia, askaitzazu Israeldarrak, askatzen ezpadituzu jainkoak izurriteak bidaliko ditu Egiptora, eta izurriteek ondorio txarrak ekarriko dituzte. Ez! Ikustazu zeure begiez jainkoaren almena. Odola da. Hori ere amarrua da. Alde! Alde mendik! Zu berriz ere? Eta orain zer nahi duzu? Utzi nire herriari joaten, aske uzten ezpaduzu, lurra igelez beteko du jainkoak. Igelak gainean izango dituzu, zure janaria jango dute eta... Igelak? Maite ditut igelak. Ara, mutikoan intzerean, naiz orain garai hartako kontuekin hasiko. Nori axola zaizkio igelak, alde mendik! Aurkitu Moises eta ekarri nire aurrera, oraintxe! Zu, bidalitza zigel guztiak hemendik. Israeldarrak askatuko dituzula hitz ematen didazu? Bai, baina eraman itzazu hemendik animalian azkagarria hauek, alde! Jainkoak igelak desagerrarazi zituen, baina faraoiak ez zuen bere hitzabete. Israeldarrei ez zien joaten utzi, beraz jainkoak izurrite gehiago bidali zituen Egiptora. Jainkoak Egiptoko etxe eta inguru guztiak ezpateuliz bete zituen. Bazter guztiak zeuden ezpateuliz josita. Bazter guztiak ezpateuliz josita. Baina faraoiak ez zien Israeldarrei joaten utzi. Abereak hiltzen hasi ziren. Pikor zornetsuak agertu zitzaizkien Egiptoarrei. Eta kaskabar beldurgarria erori zen zerutik. Eta larrapoteak etorri ziren. Eta arropa guztiak jantzizkieten. Ondoren, 3 egun oso zilunpean egon ziren, elkar ikusi ezinik. Egipto izurriak jotzen zuen bakoitzean, faraoiak Israeldarrei aske joaten utziko ziela ematen zuen, baina beti jaten zuen emandako iza eta ez zituen askatzen. Utziko aldiezu Israeldarrei hemendik ateratzen? Ez da pintxatu ere! Behin da berri saiatu nahi zoartarazten, baina ez didazu jaramonik egin. Entzuidazu edo damutuko zaizu. Azken izurria latzena izango da. Egiptoarren lehen semeak hil egingo dira erremediorik gabe. Zer egin du zure jainko horrek? Semea ere kendu egin dit. Irten Egiptotik eta eraman itzazu Israeldar guztiak zeurekin. Moisesek Israeldarrei Egiptotik berehala irteteko prest egon zitezen agindu zien. Bazekien faraoiak berriz ere bere hitza jantzezakeela. Horrela beraz, gauzak bildu eta albezain bizkor irten ziren. Ezin dut sinistu bagoa zenik. Moisesek agindu zigun bezala gertatu da. Aske izango garen lurra.
ametsa dirudi. Baina ez da ametsa. Azkenean gure etxe berrirako bidean gara. Bildu dira bidairako, morrontza gainditzeko. Moises handira gidari, denak pozez kantari. Pasamortu lehortalatzean, zurekin goaz bai Moises, atzeginez, eskerrak emanez, lurralde berriaren joranez. Arratzeran ere segin, inguru berrian, gabaz ere argia dute lagun bidean. Pasamortu lehortalatzean, zurekin goaz bai Moises, atzeginez, eskerrak emanez, lurralde berriaren joranez. Eskuz esku anaikiro, jauna lagun dutela. Agidari da Moises, askatasuneran, Pasamortu lehortalatzean, zurekin goaz bai Moises, atzeginez, eskerrak emanez, lurralde berriaren joranez. Pasamortu lehortalatzean, zurekin goaz bai Moises, atzeginez, eskerrak emanez, lurralde berriaren joranez. Eta horrela, azkenean, Israel herriak Egipto utzi zuen, euren lurraldera abiatu ziren, askatasunaren lurraldera. Egunez, kezutabe batek gidatzen zituen, eta gauez sua zen bidean gidatzen zituena. Egiptoko jauregian ordea, faraoia egindakoaz damutu egin zen. Erokeria izan da aske joaten ustea. Nork eraikiko ditu gure piramideak, nork landuko lurrak eta nork aireztatuko nau bero dagoenean. Israeldarrak itzularazi behar ditugu. Ekarri nire gudugurdia. Bitartean, Israeldarrak itsaso gorrira heldu ziren. Moises, begira, gure atzean. Faraoiaren gudalostea. Hemen dira berehala, zer egingo dugu? Moises, zer egin diguzu? Hobe genuen zoritxarreko Egipton geratu, hemen basamortuan etxaiaren atzaparretan hil baino. Ez izan beldur, jainkoak babestuko gaitu. Ez zago presari, Moises. Hartu atxeden gaur gauean. Bihar goizean jaso eskua eta zuzendu zure makila itxasoran. Bitan banatuko da eta oinak guzti gabe erditik igaroan izango zara. Hemen geratuko gara eta bihar, bete-betean harrapatuko ditugu. Eta eguna argitu zuenean, Moises itsasora hurbildu eta eskua itsasoaren gainean ezarri zuen. Jauna
Janak agindu bezala, itsasoa bitan banatu zen. Goazen, jarrai zaidazue. Arrapa ditzagun! Hemen datoz berriz ere, zer egingo dugu orain? Zain egon. Orduan itsasoa Egiptoaren gudalostearen aurrean altxatu zen, eta geldiarazi egin zituen. Mil esker jauna, gu salbatzeagatik. Israeldarrak Sinaiko basamortuan zehar igaro ziren Israelerako bidean. Gosetu zirenean, Jainkoak janaria bidali zien. Ama, begira, zer da hori? Gozoa zen elikatzeko Jainkoak bidali zien Etiopilaren gustuko ogiura. Israeldarrek mana deitu zioten. Israeldarrak egarritu zirenean, jaunak ura bidali zien. Nahiago dut esnea. Israeldarrak Sinai mendira iritsi zirenean, basamortuaren erdian, mendiaren aurrez aurre jarri zuten kanpalekua. Jainkoak bere herriari legeak emateko garaia iritsi zen. Gertatzen da, Moises. Ze nahi du Jainkoak? Jainkoa deika ari zait. Ziur nago gauza handiak dituela guretzat. Geldi, bakarrik joango naiz. Eta Moises mendiaren gailurrera igo zen. Prest naukazu jauna. Israel herriari aginduak eman nahi dizkiot. Betetzen badituzte babestuko dut herria. Hartu bi harri eta han idatziko ditut legeak. Aita amak ohoratuko dituzu. Ez duzu inoriko. Ez duzu ostuko. Jainkoak beste hainbat lege eman zizkion. Jainkoari otoitz egiteko aldareak nola egin behar zituzten ere esan zion Moisesi. 7. egunean atseden hartu behar zutela ere esan zion jaunak Moisesi, berak mundua sortu zuenean egin zuen bezalaxe. Mil esker jauna. Beraz, Moisesek Jainkoaren legeei eta almenari esker, Israeldarrak beren sorlekura eraman zituen. Lege hauei 10 aginduaz deitzen diegu. Bidea luzea izan bazen ere, Jainkoak lagundu egin zio Moisesi Israeldarrak etxera eramaten.